Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Urre eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Iruritara joanen gara eta bertan Arozberrin Jesus Urrutiak kontatuko digu pixka bat egurra egiteko ze tresneria duten beraiek eta pixka bat merkatua nola ikusten duen, eta ondotikan Dutarimuno oiategira joanen gara eta Mikel Altzoartek kontatuko digu nola dagoen arrautze ekologikoaren sektorea eta pixka bat ere nola dagoen azkenean lehen gaien prezioa dela eta idortea dela eta pixka bat balorazio orokor bat egingo digu Mikelek. Saioaren hasieran esan bezala, lehenbiziko atal honetan Iruritako Zaldubi poligonoan gaude, bertan Arozberrin konkretuki eta gurekin Jesus Urrutia dugu. Badakizue ja uztaila eta abuztuak joan zaizkigu, iraian sartua gaude eta poliki udazkena eta neguari begira. Bueno, Jesus, badakigu ez, uda polita izaten da gure eskualde hauetan, udazkena noskere, eta negua ja poliki gogorrago egiten da, ozten hasten du, eguna ere txikitzen fuerte, eta neguan hotzik ez pasatzeko berotasuna behar da. Orduan badakigu, etxeak edo edozein lanpostu berotzeko, badire sistema edo lehengai desberdinak erabiltzen dituztenak, baina beti izan du da ez, gure eskualde hauetan egurra unitz, eta badirudi ezagit, joera berriz ere, aspalditxotik pixot hartu azun, baina ikusita gasolioa, gasa, zer nolako prezioak hartzen ari duen, jendea egurrari fuerte lotuko dela ez? Zer diozuzuk, nola ikusten duzu? Bai, gure ustez egia da. Beti pentsatzen dugu ondoko gure produktuakin bizi behar dugula ez dela. Orduen hemen daukaguna da egurra dudik gabe. Dimizien batzuten izan zeiku garestiago dela, praktikoa da, botomatiman eta gaza piztu, baina olako problemak ikusitu gure gora Ukrainako gerrunekin tola, oartu gara, ez dugule berzetaz dependitu behar. Importantea dela, gehorrek gure gauzekin bizitzea, bai. Orduen egurrak ona duena du, hemen ondoan daukagula, alde batetik garbitu bartugule mendiak, gero azienak eta atratzeko, biberuzio behar dela, eta pixkelenoko estilora ditzuli behar dugule berriro, mendia garbitzeko, eta gero horrek egiten arduna du, lanpostu berri batzu sortu hazi berriz, dudik gabe. Bai, gero egurra ere, badakigu zonalde hauetan, egurra unitz bat dela, ez? Azkenean altxor bada, zaindu behar dena noski, baina oengoz eskaserik ez dela egurrarena, ez? Ez, egurra bada, toki hona da egurre sortzeko, nire bekioak ingo duzu, baina garbitu behin behar dela, eta zuteak bezena zetezan dena erre, bai? Eztako dira bideak eta garbitu, eta, toki berrietan plantatu, eta hori dudik gabe, bai. Bai, egurratik ere, ateratzen dira beste, adarretatik beste egurraren deribatu batzuk, peletak deitzen diren adibidez ez, horren bada tendentzia, batzu betiko nahiago dutenak egurrekin etxea berotu, eta beste batzuk aldiz, nahiago dutenak peleta, iruditzen zailakoz garbiagoa, edo beste arrazoi batzugatik ez? Bai, peleta da praktikoago, bai, igual montajea, lehenizikoa gehiago kostatzen da, bihar bada, peleta gauzona da, jende adinekoa den tokien, berak ez dutenak xerek eta makinek egiteko, hirietan, bihar bada, eta jende adinekoa den tokien, praktikoago da peleta, baizik hemengo etxetan, eta etxe partikularretan toi, egurre praktikoago da, merkiago da, gauz pulitagoa da, zu egiten du, ikusten da zue, eta jendeak gero eta gehiago hortara joa, eta hori eta gehiago gazean preziok ikusitu onduan. Baita ere, jendea hasia dagoen dela urte batzuk ere, askotan kalefazio sistema ura berotzeko, kaldera, egurrezko kalderak erabiltzen, ez? Bai, dudik gabe, eta gero beste gauzatere bada, etxetan hori egiten badugu, ez du gulertzen, zetaz, udaretxetan, toki ofizialetan, eskoletan, zetaz ez duten egurrekin egiten kalefazioa. Badaki momentu pixka gariztea da momentu, baina denborakin heldu da, ikusten da, merkiago heldu dela, porque ez dugu bertzetaz dependitzen, bai? Egurra, orduan demagun garbi dugula, gustatzen zegula egurrarekin zu duzun arrazoi guztiengatik
egurrarekin gure etxea edo dena delakoa berotzea, baina egur hori ikusita mendian nola dagoen, gure etxera iritsi arte behar nahi dugun troxoietan, bada prozesu bat, ez? Lehenbiziko gauza, arbola bota behar dire, bere tenorean, eta behar bada botatze hori bere gauza guztiek duten zailtasun da kontu guztiak hartuta, ez du horrelako lana ez, motozarrarekin bota, baina hor hasten daia prozesu osoa, ez? Orduan, batzu badira partikularrak, badituztenak beraien lur saiak, badituztenak arbola, botatzen dituztenak, baina esate dute, bale? Baina nire etxeraino, nire lurkosuraino edo iritsi arte egur hori prozesua da. Zuek ere Arozberrin, baduzuen izan ezkero, prozesu hori dana gauzatzeko, behar den tresneria guztia, ez? Bai, dudik, gabe. Hau ez pentsatzen dugu lan horiek egin behar dituztela profesionalak. Horrekin hau niz lan postu pizten ardire, bai? Horren mutiko gazte bat, nahi du mesuin txiki batekin, aztera da egurrakin, eta nire ustez egiten du lan bat, ejerzizio egiten duena gainera, eta bizi bat atzen alduen ederki gero eta gehiago, bai? Orduen, zugarran bezala, egurran mozten da, eta, normalki motoxerekin mozten da, eta gero baditugu kabrestanteak, bai? Tiratzeko egurra tokion baterat, gero remolkian kargatzeko, baditu remolkiak eta gruak ere bai. Eta gero kabrestante baditugu, trator txiki bat, 30 bat ipatzen erdigu, 3.500 kilo tiratzeko, o 10.000 aterdik tiratzeko. Gero desberdintasun desberdinak, no se badire prezio, hainbeste prezio desberdin. Baditu igual 2.500 eurotik, 15.000 euro, 16.000 eurora. Diferentzia zer dire, batzu badutela polihidrolika, beste batzu badute telekomanda patu, radiokontrola, bai, urrundik mandatzeko, bai, eta hidrolikoa badire, badire inbeste opzion posible direnak, lan aizeko egiteko. Hori da, lehenbiziko gauza orduan da, gutxenez, enbor hori gerturatu behar dugu garraiotzeko moduan. Behin, hurbildu blikan, kargatu behar da hori ere, ez? Eta normalean, gerrilak ez ditugu nahi sortu gehiagi, eta esku asko ez direnez, automatizatu edo inbar da pixka teknologia erabili. Horretarako ere, badire ez, badituzue... Bai, baditugu grua batzuk, hortako patzen dugu traktorian gileko 3 puntuetan, patzen dugu remolkein aintzineko aldean, bai? Eta behin egurra etxerat ekarrit onduan, gero baditugu sistema desberdinek egurra puskatzeko. Badire, hauniz mota desberdin. Du partikular batek, hauz bet zentzilo bat, simple bat, egur lertzeko batzuk, Bero baditu beste batzuk profesionalak, eta baditu beste batzuk arrun profesionalak. Eta gero beste batzuk badire, prozesadora bezala, denak automatizatua direnak, eta oketeik ogazten egara gero eta gehiago jendeak eskatzen dituela. Eremu handia saltzen ditugu, eta badagunez jende azten dena egur lanien, eta horti bizi ateatzen dutena. Bai. Hori da, behar bada, jendea azten da lehenbiziko gauza edo zein personak lurko osua dugunak, edo egurra nahi dugunak etxerako, esaten du, ni oraindik ez nahi zuen behar mendira, nerone bota, baina bai gutxienez, enkartzen da kamioi bat o kamioi erdi bat egur, usten dizute etxe ondoan edo nun baik ere, eta zu zer honek mozten alduzu, eta gero iristen da lertzeko momentua. Hori da. Lertzearena zu diozun bezala, ezkorekin edo lertu ezkero, ez? Porrekin lertuta, gustora gustatzen zaizu lan bat, kirola egiten duzu, naturan zaude, baina denborakin ikusten duzu, ez? Azkenean, ondorio uzten duela eta horrazten da, pixka bat, ez? Bakoitzak lertzeko sistemaren bat, traktoriari lotuta, hor gutxienez hor hasten gara egurraren prozesua egiten, ez? Bai. Hori edozeinek eskura dezaken tresneri bada, ez? Bai, dudik, gaurko gurean nola baduzun edozein traktor bat badu edozeinek, nabada batzear da traktoriakin, motoretikoakin, baditugu ere remolkeo bezala, remolkeo homologatuek, homologatzen ari gara, badire posibilitate guztiek, segun batek zenbat egur nahi dueni, zenbat den komerzializatu, etxeko aidean, kanpoko aidean, baditu mota guztietakoak. Eta gero, gu iten dugu hau izan, makin profesionala ditugu, makin hona dire, porque badire merkaduen alakizan bezala, denetan badire makin merkeak dutena sobera kalidadeak, eta badire ez dut kalidadekoa direnak, ez? Bai. Eta gu ostara guaki gara. Bai. Orduan, hemen dituzuen tresneri hauek, eskuragarri dire, dozen partikularrentzat, nahi izan ezkero zati bat berak lan hori erreztu, edo zu diozun bezala, ez? Izaten alda jendea, bizia horretatik ateratzen alduena. Hasita kablestantetik egurra ateratzeko, prozesadora eta zirkuitu guztia egiteko, ez? Bai.
Hori da, eta gero, bueno, badugu ekipo bat prestatu dagona, kursioak eta egiten duztena, porque ez da aski sartzia. Ez da hortako kotxe bat aski da. Ordean, gero berda ekipo teknikoa direko aldetik, formatua, bai, eta hortan gaude, eta ekipo oso badugu, eta gero ongi konpontzen ditugu makinak, hori da bai. Hori da, makina guztiak ez darez dire betirako izaten, eta behar dire mantenu egoki bat egin, eta zoritxarrez, beri txoren bat ematen duelikan, profesionalak ere hori moldatzeko. Bai, negua, hortengo negua, ez dakit, sumatzen da ez, ja brun hori, gasarekin Rusiatik zeharazo dagoen, ez, gasolio ere ja dagoeneko nola dagoen, eta badirudi ez, aurten egurrak posible duena behintzat, egurra asko ingo duela edo saiatuko dela egurrarekin kanpoko menpekotasun hori izaten ez. Bai, gauza muitzen ari da, gobernuak ere ohartu dira, gauz guztietan bezala, ez dutela kanpokotik dependitu bar, eta iduri du hasi behar direla maten laguntzak ere makina olakoak erosteko jendiak, eta gero komertzializatzeko ere bai. Orduen, beti ezten dugun importantia da, albezin ondoko produktua konsumitzia, gauz guztietan, esnean, gazna, haragiak, egurra, badugun hori. Ez kanpoko enpresok egiten dutena beti da, limizian merke saldu, gero kompetentziak kendu, eta behin kompetentziak dutela, gero nahi duten prezioa batzen dute. Eta hori luzeat denak egiten dute gauz bera, hori bitatu behar dugu bai. Bos, ongi, Jesus, bestela ere badakigu ez, egurra egiteko tresneri guztiaz gain, betiko moduan ez, baduzuela zuen zerbitzu eskaintza hori, bai gauza moldatzen eta atentzioa ematen bezeroari, eta bero salmenta nekazaritza eta beltzantzarekin zerikusia duen tresneri guztia baduzue, eta gogoratu ez, azkenan ez, urte askotako esperientzia duzuela sektorean, eta hor baldin mazabete zergatik da ez? Bai, ja baditu berroit ezazki urte, untan garela, beti hobetzen da, beti akatzak izaten ditugu, orduen hortako gaude, solaz eginta jendia konpontzen gara, gauza egiten dire, eta guri idea hortan da, segitzea, lanpostu batzuk izatea, eta beti aurrera segitzea, eta hemengo jendeakin lan egitea, dudik gabe. Hori da. Jarrai dezazutela orain arte bezala lanean, eta gauza poliki-poliki hobetzera joaten diren, eta batipat lehen sektoreak indarra izaten jarraitzen duen, guztion hobe beharrez. Eskerrik asko, Jesus. Zuei, eduzen hartio. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan, Arizkun eta Azpiliku eta Mugara etorri gara, eta hemen kasko batean, badakizue, Dutarimuno arrautzeak kokatzen direla, Mikel Altzuarten oiategia, beti ere ekologikoan lanean, eta Mikel, iraian sartua gaude, eta ez dakit zuretzat pixka bat nola izaten den uda. Jende guzti oporretan dagoen, eta zuentzat pixka bat sumatzen da aldaketa hori. Bueno, egia da, guretako udan guzten dute eskolek hartzetik, eta uztaila izaten da Iruñan hilabete eskaxena, eta gero ja agorrilan, uztaila eta agorrilan jende dexente etortzen da baztanera, eta lan egiten dute batez ere erratzuko jatetxe batzuekin, eta konpentsatzen da neurri batean, Iruñen saltzen ez dena, baztanen saltzen dugu gehiago. Eta gero ja, agorrilan hasten dira aurreskolak ere, bigarren Ama Berjina pastu ezkeroztik hasten dira aurreskolak ere, eta, guk urte guzian ekoizten dugu, eta, urte guzian banatu behar ditu garroltziak, ez? Uda moteltxeago izaten da alde hortatik, baina aurten joan da, nahiko ongi joan da alde hortatik. Bai, uda berri, uda partea, oso arraro joan da, alde batetik idorte fuerte hau eman dena, eta bestetik ez, prezioak erotu dire, eta zuen kasuan ere badakigu ez, ekologiko sektorean, baita ere ematen duzuen pentsua ekologikoa da, eta ez egitzuk ere sumatu zuen gorakeda hori, ze balorazio egiten duzu pixko bat egoeraz? Bai, prezioen igoera ez da azken urte honetakoa bakarrik, heldu da igotzen aspalditik, eta pixka bada pentsuetxek duten beldur hori ez, aldiero deitzen dakute, aldiero ekarri behar dutenean, ez dakitela zen izango den, urrengo
viajearen prezioa, ez? Pixka bat, egonkortasuna, beti gora daien honek urduri jartzen du kate guzia, eta bueno, guk joan den urtean prezio igo genuen, mantentzen dugu prezioa eta ez dugu prezioa gehiago hien nahi. Uste dut ekologikoan ari garenak bertzek baino gehiago gutiago igo dugula, ez? Eta espero dugu ez duela egoera honek luzaro iraunen, ez? Hori da etxoiten duguna, ez? Aipatu duzu azkenean, zuek konsumitzaientzat egiten duzu lan, arrautzea oinarrizko produktua dugu, eta behar bada, eta geroz da baloratuago dagoena. Lehengoan batekin solasean esaten ziten, jende oso dirudunak jarria direna jatea denetarik, gehien baloratzen dutena da, zonalde hauetara etortzen delekan, bertako arrautz on batzuk jatea adibidez. Ez hori horrela da, ez? Askotan hurbileko produktuak ez ditugu baloratzen behar den bezala, ez? Bai, kontsumitzaileak nola jokatuko duen krisi egoerak luzatzen bada eta udazkenean gogortzen balin bada, ez dakigu, ez? Egia da, aurten ja somatu dugula, behar bada, zenbait salmenta puntutan jauste bat egon dela, ez? Gertatzen dena, uniztokietan saltzearen poderioz, ez duzu hainbertze sufritzen, baina bai egia da, zenbait tokitan agian konsumo ekologikoa gelditu dela, ez? Erran dezagun, produktu ekologikoen heldu zena gora, momentu honetan, igual behar bada gelditu da, eta ez daie gora, hainbat arrazoiengatik, ez? Ez dira urte hoberenak, jendeak konsumitzeko orduan, bizitza moderno honek gasto hauniz ditu alde guzietan, eta behar bada, ez da salmenta, produktu ekologikoen salmenta ez du gora egin azkeneko urte hauetan. Egia da, segitzen duela berriz ere gure betiko diskursuak, ez? Bertakoa konsumitu behar dela, bertako ekoizleak babestu behar direla, eta etorkizunean gutxiago dependitu behar dugula kanpotik. Gertatzen dena da gure abeltzantza eta gure lan egiteko modua pentsuen dependientea dela erabat, eta horrekin hautsi nahi balin badugu aldatu beharko genuke lan egiteko moduaz ere erabat, ez? Idortea aipatu duzu, idorteak gure arroltzen ekoizpenaren kasuan ez du hainbertze eraginik, gehiago du belar jalen eremuan, eta hortan bai eskualde honek eta bai abeltzantzaz lan egiten duen eskualdek sufrituko dugula gehiago, ez? Haziendak kentzen nahi da neurri batean, eta eusteko urtea izango da aurten, bazka erosteko ere prezioak joan dira aski gora, eta beraz zenbakiak nekez emanen dute aurten benefiziorik, ez? Orduan, honek erakusten daku, denek erraten dutena, ez? Menpekotasuna egin dugu mundu bat menpekoagoa kanpotik, eta krisi egoerak erakusten daku agertzen da menpekotasuna. Gero, erran behar da, dena gelditzen ari dela gero eta esku gutiagotan, eta lehengaien komertzioa ere mundu mailan ja 10-15 enpresen esku dago, gobernuek baino askoz botere gehiago dute, komertzio hori ez dago regulatua, ez dute inori konturik eman behar, eta inflazioa eta kontu hauek ez dira lehortea bezala, ez? Eguraldi kontuak, baizik eta benetan politika ekonomikoa egiten dutenek, ez? Azkenean banko zentralek eta sistema finanzieroak agintzen dutela, eta horrek martxan jar dezakela krisi ekonomiko bat, eta gaur egun martxan jartzen balin bada, mundu osoari tokatzen zaio, ez? Eta beti pairatu behar izaten dugu, justo lanean ari garen jendea, ez? Langileak, kontratatuak eta gure kasuan autonomoak, ez? Orduan, sistema politikoa ja antzua da, ez? Honi aurre egiteko, azkenean ez balin badu bere esku sistema ekonomikoa
sistema ekonomikoa gidatzea, azkenean politikak utsalak dira, ez dute konsegitzen herritarren bizitzan mejorarik eta hobekuntzarik. Eta, bueno, nekazal mundutik hasita, eredu industrialak erakutsi du nekazarien desagerpena, gero eta nekazario gutxiago egoteak, industrializazioa, makinazioak ez duela ekarri janarien merkatzea eta ez duela ekarri batez ere janarien merkatzearen, janarien kalidadean hobekuntzarik, ez? Hausnarketa ez da bakarrik sektorearena, globala da, mundu industrializatu batetik mundu teknologikora eta digitali bateragazi, eta nekazal mundu batetik teorian mundu hobe industrial batera pasatu ginen, hobea zelakoan, eta orai mundu digital batera urratsak egin nahi dira, hobea delakoan, baina ematen den konstantea da menpekotasuna. Gero eta menpekago gara, ezagutzen ez dugun jenden erabakien menpe, eta hori da eusteko modurik ez duena, ez? Eta hori da teorian sobreinformazioa eta informazioaren munduan beharko genuen, baina manipulazioaren munduan gaude. Manipulazioa erabatekoa da, orduan lehen gaiak eta janarietan eta azkenean lehen sektoreak lan egiten dugunak gara kaltetuak eta intermediarioak eta monopolizatzen ari dira, erran nahi dugu lurra erosten ari dira inbertsio fondoek eta holako enpresa, baina ari dira gelditzen sektore guztiekin, sektore industrialaz gain lehen sektorearekin ere gelditu nahi dute, eta gero beren esku gelditzen da egiazko politika, ez? Eta politika gaur eguneko ez parlamentutik, ez gobernutik, diru laguntzen bidez hori ez da estaltzen edo ez da konpontzen, ez? Eta badaramagu nekazal politika bateratua laguntzen bidez sektorea laguntzen, baina sektorea laguntzen da, baina alferrik, sektorea desagertzen ari da. Eta, bueno, beste guzti horretaz gain, hor sartzen dire eritasunak, ez? Badakigu gaztien sektorean ere, bat oioen sektorean, beti ere bildur hori dela, ez? Edo bildurri sartu nahi dutela, gripa bihar dela, edo dena delako, ez? Ezagit alde hortatekan zuek nola egiten duzuen aurre, edo aurreko dena gutxi baliz, hori ere. Erranen datzut garbi, horri gehitzen zaio. Beldurren munduan, manipulazioaren munduan, hori bertze bat gehiagoia da kronikoa, ez? Orduan, hor inbertsio handiak egiten ari dira, bai animaliendako eta bai personendako terapia genikoan eta xertoetan, eta ikusiko dugu animaliengan segituko dutela gaixotasun berriak agertzen, virus berriak agertzen, zen mundu mailan animalien osasunaz arduratu nahi duten erakundiak lotzen ari dira gero gehiago animalien osasuna, jendearen osasuna eta ingurumenaren osasuna. Larrialdi klimatikoa behin eta behin manipulatzeko ezertarako rekurrente bat bihurtzen den zerbait, beraz ingurumenaren aldaketak, epidemiak ekarriko ditu, animaliak kontajatuko dute jendak, eta horren, beldurra eta diskurso horrekin azten ari da, inbertsio handia dago generazio berriko medikamentu eta xertoetan. Orduan, eztarritzekoa animalietan, gure kasuan hegaztien gripea edo zerrietan zerbait agertzea, edo bertze zerbait agertzea, gainera erran dugu mundu industrialetik mundu digital batera pasatu nahi dela, eta orduan mundu digital hortan ere bai, edo bertze mundu hortan, konsumo ohiturak, konsumo batzuk deuseztu nahi dira, eta lehen hitz egin izan dugu elikagai sintetikoez, gero eta gehiago, insektoak eta ez dakiz zer janari berriak sartu nahi diren, nik uste dut azkenian medikamentu transgenikoak, persona transgenikoak nahi gaituztela, horretan ari dira, eta ja lehenaoko jendea harremantzeko eta bizitzeko modua ikusten ari gara, egunetik egun hausten nahi dela eta galtzen nahi dela, baina ez dela hori kasualitate bat, baizik eta kausalitate bat, ez hori lantzen nahi dena, eta orain
orain ezinbertzean saltzen dakuten aurrerapen gisa mundu digital hori elikatua dago erabateko jendarte baten aldaketaz, ez? Eta horre abeltzainak garbi dago beraiendako gehienak sobran gara, bederen abeltzain txipienak eta erabat teknologizatuta eta digitalizatuta ez gaudenak, ez? Horiek sobran lehen bezala lan egitea ja ematen du, eta lehen bezala elikagaiak ekoiztea gerota zailago izanen dela ematen du. Bai, orduan esaten dugu ez, eskutik joan dela dena, joan zaigula, eta gutxienez gure esku dagoena oraindik utzi dezagun, ez? Eta horretarako beti zuk esan duzu aski garbi, bertako produktua, bertako nekazaritza eta abeltzantza, baina hori aurrera emateko ere kontsumitzailearen laguntza behar da, eta gizarte pixko bat ikusi zein den realitatea eta zer nahi dugun, ez, gure realitate honekin, ez? Bai, nik uste dut, nekazalgoak aitzinet egin behar balin badu, egingo da nekazal kultura berri batetik. Eta ikusi dugu elikadura buru jabetza eta olako gauzak erabiliz, azkenean termino ideologiko bezala gelditzen direla, baina hori ez dela posible gaur eguneko mundu batean. Non gaur eguneko jendarteak ez dio lurrarekin harremana galdu duen erabat eta ez daki zer den lurrarekin bizitzea eta lurretik bizitzea. Eta horretarako azkenean sistemak ja ez dizkizu baliabideak uzten, ez? Gero eta hasiera alde batetik laguntzak badirela esaten dira, baina norbait hasi nahi balin badu sektore honetan martxan jartzen, azkenean erantzun behar dio Nafar gobernutik, Europatik heldu diren hauniz direktriz, hauniz normatiba, eta gero azkenean bakarrik uzten datzute zure produktuarekin merkatu horren aitzinean. Eta merkatu hori non dago? Hirietan dago, eta hirietako konsumoa erabat sobredimensionatua dago, erran edut hor daude kate guziak elikagaiak eskaintzen, erabateko produktuak eskaintzen, eta ekoizle txiki batek han ja gelditzen ari da toki gabe, zeren salmenta gune txikiak, komerzio txikia ere bai desagertzen ari da herrietatik eta auzoetatik, eta gure salmenta puntuak normalean olakoak izaten dira, ez kateak eta ez distribuzio zentro handiak, baizik eta salmenta punto txikiak edo komerzio txikiak, ez? Orduan, berez, ekoizle txiki eta berrientzako betiko erten duguna salmenta zuzena eta gero lortzen balin bada bertze sistema, nekazal sistema edo komunidadeak autosufizienteagoak eraikitzen kolektiboki, ez, bertze harreman mota bat, pixka bat haratago daiena beharko du, ez? Batez ere, etorkizuna gure eskuetan har dezagun. Horrela ikusten duzue Mikelekin beti ere ikasten da zozer eta jakin ezazue ez azkenean dut arumuno arraultze ekologikoen atzetik kalitatezko produktu bat egoteaz gain, bizimodu bat ere hor badago eta azkenean guztiok nahiko nuke bizimodua edo bilatu beharko duguna. Mikel, eskerrak eman zuri ere, egunero oiategian eta baserri inguruan lanean aritzagatik, eta espero du, nolabait ere guztioneri bira ematen zaion eta gauzak bide honetik joaten diren. Eskerrik asko eta beste bat arte. Ez da zeren, nahi duzuen arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.